Erne Gaio naiz, eta Kalkuta ondoan erakundetik nator. Aldarrikapenaren bigarren artikulua erabaki dugu. Gizaki orori dagozkio aldarrikapenean jasotako eskubide eta askatasunak. Eta ez da inor bereziko arraza, larru kolorea, sexua, hizkuntza, erlijioa, politikako edo besterako iritzia, sorterria edo gizarteko jatorria, ekonomi maila, jaiotza edo beste inolako gora beheregatik. Guk batez ere lan egiten dugu emakume eta gizonen arteko berdintasuna ahalbidetuz eta emakumeen ahalduntze prozesutan eta baita ere sostengarritasunean. Orduan horregatik zehazki erabaki egin dugu eskubidea.